Kaixo, aspaldi bihurtu ziren telefono mugikorrak gure gorputzen luzapen bat. Bere alde onak dituzte, dudarik gabe, baina baita ez hain onak ere. Gaur gailu hauen erabilera desegokiak gaztei nola eragiten dieten ezagutu nahi dugu. Zeintzuk diren arriskuak eta zer egin daiteken ondorio kaltegarriak prebenitzeko. Has gaitezen! Telefono mugikorrek etengabe evoluzionatu dute, hasierako prototipo handi eta astunetatik smartphone modernoetara. Eta dena oso azkar gertatu da. Gailu horiek epe luzera duten eraginari buruzko ikerketak egiteko ez da nahikoa denbora pasa, baina nabarmena da gizartean dagoen kezka, batik bat gaztei dagokienez. Juan Manuel Matxinbarrena Garagorri psikologian doktorea da, eta Euskal Herriko Unibertsitateko Psikologia Fakultateko irakaslea. Urteak daramatza gazteen eta mugikorren arteko harremana ikertzen. Kaixo Manu, azken aldian areagotu egin da ardura gazteek mugikorra nola erabiltzen duten kontuan hartzen badugu, ez da? Benetan kezkatzeko arazo baten aurrean gaude? Nik uste dut, baietz. Kezkatu egin behar gara eta batez ere arduratu egin behar gara. Baina gauzak bere lekuan kokatu behar dugu, baita ere. Ulertu behar duguna da, azken finean, zer lortu nahi dugun, ez? Teknologiak gelditzeko etorri dira, eta segurazki DPQak ez du funtzionatuko, baita ere, garapen teknologikoak emango direlako. Orduan, gaur egungo teknologiari muga jartzea ez du zer konponduko. Hala ere batzuk, osasun publikoko arazo baten aurrean gaudela ere, esaten dute. Bai, batzutan nik uste gehiegi erabiltzen dugula epidemia hitza, ez? Azken finean epidemia gaixotasun bati buruzkoa da, ez? Eta hau ez du gaixotasun bat. Hau da erabilera, eta nik uste nahiko kontu berria dela. Eta baita ere ulertu behar dugula, azken 20 urtean eman den garapena kristona dela. Orduan, horren atzetik anjun behar gara, pixka bat arautzen eta ulertzen, erabilera hori nola garatu eta nola egin erabilera onuragarria edo erabilera osasuntsu bat, ezta? Baina nik ez nuke esango epidemia bat denik edo gaixotasun publikoko arazo bat denik mugikorren edo sare sozialen erabilera berak. Zer eskaintzen diete gaztei mugikorrek? Nik uste dut zentzu horretan, gauzak aldatu direla. Aldatu dira, baina ez okerrerako. Egia da, eskaintzen diela informazioa topatzeko bide oso erreza. Kontua da, erabaki behar dugula edo jakin behar dugula ze eduki kontsumitzen dituzten. Gero harremantzeko baita ere asko erresten du bidea. Azken finean, dei batekin, gauza batzuk lortu ditzazkezu, baina hor egun reakzio batekin beste gauza batzuk lortu ditzazkezu baita ere. Orduan nik uste oso erakargarria dela, eta baita ere bizitza asko aldatu dela. Belaunaldi, lehentasunak eta ohiturak ere aldatu izan direla, eta gaur egungo belaunaldietarako, eta hor, helduok ere baita ere sartzen gara, asko eskaintzen digula. Mugikorrek gazten garapenean eragiten dutela esaten da, nola eta zertan eragiten diete? Ukaezina ondorioak edukiko dituela, eta batez ere ondorioak edukiko ditu erabilera problematikoa denean. Badakigu ondorio batzuk badaudela, adibidez arretan arazoak sortzen direla, arreta beste era batean fokatzen dalako, gero loaren arazoak sortu daitezkela, eta gero baita ere autoestimoan kalteak sortu daitezkela. Baina berriro ere, arazo guztiek bakarrik agertuko dira erabilera
ez denean arduratsua. Autoestimuaren kontu hori askotan aipatzen da. Osasun mentala aipatzen da askotan bete ere. Osasun mentala eta elikadura nahazteak adibidez. Hala ere, gazteak bereziki zaurgarriak dira teknologia hauekiko. Nik uste dut kontutan eduki behar dugula neurogarapenaren aldetik, bai txikitxoek, zer esanik ez, aurrak eta nerabek behar dutela zaintza edo ardura gehiago erabiltzeko orduan. Eta hori geuk erabili behar dugu. Baina gero geure erabilera aztertzen duguna ere ikusten dugu, geure erabilera ez dela ona. Orduan, zalantza da, nola erakutsiko digu beraiei hori ondo erabiltzen, geu ez bagara gai hori ondo erabiltzeko. Orduan, autorreflexio edo reflexio bat edo hausnarketa bat egin behar da, helduok egiten dugun erabileran, gero hori beraiei irakasteko. Autorreflexio hori falta zaie behar bada gazteei? Erabileraren ingurukoa? Ez que evolutiboki ez daude prest, ez? Azken finean garapen prozesu baten daude, eta egia da, danok egin ditugula txorakeriak 16 urterekin, 15 urterekin, eta pixka bat denborarekin, lobulo frontala garatzen dijoa, eta beraiei hori falta zaie. Zerraldean ikergai bihurtu da gai hau, ezta? Gazteak eta mugikorrak ze ondoriotara iristen ari dira, edo iristen ari zarete ikertzaileak. Oraindikan, pentsa ez, teknologia asko aldatzen dela eta teknologiari buruzaren izenean adibidez imaginatu sare sozialak ez. Orain dela 10 urte egiten ziren ikerketak Facebooken egiten ziren, ez? Gaur egun nork erabiltzen du Facebooka, oso jende gutxik eta gainera gazteek ez dute erabiltzen. Orduan, ikerketari kostatzen ari zaio pixka bat eguneratzea edo inbeste eguneratzea, eta TikTok eta holako sare sozialak ez dakit, ez dituzte 10 urte ukiko. Aipatu ditugun gauza askotan edo oinarria pixkat korrelazionala da, ez? Zeharkako ikerketak dira, momentu baten hartzen ditut bi aldagai, eta esaten dut ongizatea eta teknologian erabilera problematikoa. Eta ikusi dezaket bi horiek lotuta daudela. Baina ezin dugun argitu datu horiekin da zeinek sortzen du bestean arazoa. Orduan, ikerketa gehiena zoritzarrez momentu honetan transversala da, eta ezin dugu ondorio sendoak atera. Horretarako denbora behar dugu, baina teknologiak ez digute denborarik ematen eguneratzeko. Bitxia, ez da? Bada. Bai. Sare sozialetan nahi dugun edukia kontsumitzen dugu? Ez? Sare sozialen batean izena ematen dugunean, jarraitu nahi ditugun pertsonak, markak edota enpresak aukeratzen ditugu gure gustu eta interesen arabera. Sareen algoritmoek informazio hori baliatzen dute eduki berria proposatzeko. Leku bakoitzean igarotzen dugun denbora neurtzen dute, ematen ditugun atsegindutak eta partekatzen ditugun postak jasotzen dituzte eta gure gustuko izan daiteken edukia aurre ikusten dute. Azkenean, guk aukeratu ez ditugun bideo, reel eta iragarki ugari ikusten bukatzen dugu. Portzentaia hori plataformaren, algoritmoen eta unean uneko joeren araberakoa da, baina oro har, gero eta kontrol gutxiago dugu guk eta gure gazteek sare sozialetan kontsumitzen dugunaren gainean. Askotan esaten da, ezta, gazteak engantxatuta daudela. Ez dakit horrek adikzioen mundura eramaten gaituen. Galdera hona da, eta eztabaida desente dago ikerketaren eremuan, eta gero baita ere, kalean dauden profesionalekin. Nik uste dut, harinki erabiltzen dugula adikzio hitza, eta adikzio hitza oso potoloa da, eta oso lotuta dago baita ere sustantziekin. Orduan, ni ez naiz adikzio hitzaren zalea. Egia da, erabilera problematika egiten dela, egia da, askotan erabiltzen dutela, denbora luzez erabiltzen dutela, baina adikzioak baditu bere ezaugarriak, ez? Abstinentzia badauka, tolerantzia badauka, eta esan genezake mugikorrarekiko edo mugikorra ez erabiltzeagatik abstinentzia pairatzen dutenik, parekatu dezakegu sustantziekin. Adikzioa beraz ez, baina erabilera problematikoak izan badira, ez da? Zeintzuk lirateke erabilera problematiko horien ezaugarriak? Erabilera problematikoa aipatzen dugunean da, azken finean, ondorio negatiboak dituela bizitzan. Ondorio negatiboiek ez dira abstinentzia edo tolerantzia, eragin negatiboa izan daiteke, gatazkak sortzen direla familiarekin adibidez edo lagunekin, ez? Orduan, bazterketa bat ematen da, ez? Igual lehentasuna ematen diete sare sozialei, bideojokoei edo teknologiarekin loturiko beste kontuei. Edo adibidez askotan autorregulatzeko arazoak dituztela, regulatzearekin esan nahi duguna da, adibidez triste daudenean, normalean danok badukagu, gauzak egitea ez, batzuk kirola egingo dute, beste batzuk lagunekin atera, beste batzuk gauza ezberdinak.
Teknologia bide bakarra bilakatzen denen, hor arazo baten arrean gaude. Porque horrek suposatzen duena da, euren euskarri bakarra ondo egoteko eta ongizatea zaintzeko dala teknologia. Pantailak modu osasungarrian erabiltzeko zailtasun nagusietako bat da, sare sozialak propio diseinatuta daudela gure arreta guztia harrapatzeko. Zer edo nor dago pantaila txiki horien atzean? Mugikorren eta sare sozialen atzean enpresa erraldoiak ditugu. Izan ere gizarte kapitalista baten barnean sartuta gaude eta Google, Meta eta TikTok antzeko enpresek kontrolatzen gaituzte sare sozialen bidez eta mugikorren bidez. Patricia Barron San Blas Euskal Herriko Unibertsitateko ikertzaile eta irakaslea da. Sare sozialen atzealdean dagoena ikertu du. Bere egiten du, produktuarengatik ordaindu ez baduzu, produktua zuzara leloa, eta dio, enpresa teknologikoek atentzioaren ekonomia deiturikoa darabiltela. Hau da, sare sozialek ez duten nahi zuk bakarrik aplikazioa deskargatu izana eta bertan profil bat sortzea. Beraiek nahi dute bertan zuk denbora ematea. Gero eta denbora gehiago eman sare sozialetan profil landuago bat izango duzu eta zure joerak aztertzeko aukera gehiago izango dituzte. Orduan, zure datuak ezagututa eta zure denbora kontuan izan da, dirua lortuko dute. WhatsApp, Instagram, TikTok edo YouTube dira gazteen artean modan dauden sare sozialak. Mekanismo oso zehatzak darabiltzate, erabiltzailea haien sareetan itxatxita mantentzeko. Hiru bide dituzte guen gantzatzeko. Lehenengoa dela media enrichment edo aberaste mediatikoa. Hau da, espazio bat eskaintzen dizkigute sare sozialak, non irudiaren bidez, koloreen bidez edo soinuaren bidez oso deigarriak direnak eta leku oso erakargarriak. Orduan erabiltzailea bertan izatera behartzen dute. Bigarren teoria da flow theory edo fluxuaren teoria. Scrolla infinitua dela sare sozialetan, TikToken adibidez for you pagea kontsumitzen dugunean edukia amaigabea dugu bertan, nahi beste kontsumitu dezakegu. Si es un destino tan exótico y barato, ¿por qué nadie habla de...? Eta azkenengo teoria izango litzateke persuasive theory eta horrek harremana dauka ikuseak edo erabiltzaileak dakan pertzepzioarekin. Izan ere, pentsatzen dugu sare sozialetara konektatzen garela modu libre edo azkean, eta hori ez da horrela. Sare sozialetan kontsumitzen dugula algoritmoek gidatzen dutelako. Beraz, konektatzen gara horretara pentsatuz, era azkean kontsumituko dugula edukia, baina eduki hori algoritmoek gidatzen dute. Sare sozialen erabilera neurrigabeak ekarri duen ondorioetako bat da FOMO sindromea. Ingelesezko Fear of Missing Out esaldiaren akronimoa da, eta kanpoan geratzeko beldurra esan nahi du. Pasaden apirilean Penintxula Iberiarrean bizi izan zen itzalaldiak, sindrome horren adibideak azaleratu zituen. TikToken ikusi da zelan penintzulan influencer asko aritu dira itzaltzearen inguruan, izan ere guztiok bizitako gauza bat izan da, baina Balearretan eta Kanarietan ezin izan denez bizi, hori esperientzatzeko aukera izan ez dutenez, FOMO antzeko sentsazio hori ere handitu zaie. Momentu historiko bat izan da, komila artean, eta hori bizitzeko aukera ez dute izan. Orduan bai ezin dute komentatu, ez dakite zer den, eta horrek antsietatea sortzen du. Sare sozialak abiadura handian aldatzen doaz, eta horrek zail bezain beharrezko egiten du haien erregulazioa.
sare sozialen mundua nahiko berria da. Orduan, logikoki ez dago oso araututa momentu honetan, baina 3 proposamen nagusi daude. Lehenengoa da algoritmoei dagokienez gardentasuna handitzea, bigarrena adingabeen ongizatea bermatzea sare sozialetan, eta 3. izango litzateke ezin garela izan produktuak beti. Hasiera baten izan gara produktuak, saleros dituzte gure datu guztiak eta gure portaerak, eta ezin gaitezke dinamika horretan etengabean egon. Alex, etorriko zienizagan! Sare sozial eta mugikorren munduaren abiadura azkarrari neurria hartzea izango da adituen ustez, aurretik datorren erronka handienetako bat. Esaten da gaur egungo gazteak direla lehen natibo digitalak, ez da? Gazteen belaunaldi hau. Hala ere nik beste kontzeptu bat aurkitu dut. Zer da umezurtz digital bat? Niri gustatzen zait horren atzetikan dagoen azalpena, ez da? Nik uste dut bi kontzeptu horiek igual erabiltzen direla askotan liburuak saltzeko, ez? Eta azken finean, natibo digitalak, oso polikia. Oso deigarriak dira, eta baita ere, nik uste dut kaltetu dituela, ez? Natibo digitalena, porque azkenen horren atzetikan dagoena da, berai jakingo dute gu baino beto nola erabili teknologia, baina ez dute heldutasuna hori ulertzeko. Oso gai dira, behatzarekin gora eta bera juteko, baina horrek ez du esan nahi horren atzean dagoena ulertzen dutenik, zer da edukien viralizazioa, zer da eduki pribatuak, zabaltzea, eta umezurtz digitalena pixkat horri kontra egin nahi dio, ez? Azalduz, utzi ditugula belaunaldi desentetan edo pare bat belaunalditan, euren kabuz, pentsatuz, berai jakingo zutela. Umezurtzek gurasoak falta dituzte, ez da? Hori dio definizioak, ez da? Zein izan beharko luke gurasoen papera, arazo honetan guztia? Nik uste erantzukizun handia dutela gurasoek, eta zaila da, beraiek ez dutelako prestakuntzarik jaso honen inguruan. Orduan nik uste hor zailtasun handia dagoela, askotan helduok ez garelako presentitzen gauza horiek irakasteko, baina ezin diegu uko egin gure beharrei edo gure erantzukizari guraso bezala, ez? Ezin zaie gurasoi bakarrik bidali arazo hau, eta hau baita ere hezkuntza mailan landu egin behar da, baina igual lehenbizi gurasoi hezkuntza bat eman behar zaio jakiteko nola erabili teknologia eta norberaren erabilera ere aztertzeko. Ezakit zentzu horretan doan azken aldian modan dauden adinaren inguruko murrizketan, ez da? Geroz eta berandago eman behar zaie gaztei mugikorra. Ados zaude horrekin, joera horrekin? Ni ez naiz horren oso zalea, ez, debekoaren zalea. Nik ulertzen dut horren atzean dagoena da, saiatzen garela, arazoa pixkat aurrerago bidaltzen, ez? Baina ze adinetan kokatzen dugu, pixkat, hausaz iruditzen zait. 15, 16, 17, 18... Nik denetarik irakurri dut, orduan, eta ez dago argi, ez dago berme empirikorik esateko, 16 urtera arte, egia da, pediatriako elkarteek ez dute dutela, adibidez 0-6 urte bitartean ez dela pantailarik erabili behar, eta nik ulertzen dut, zaintza hori egin behar dela. Baina 6 urteko muga hori, baita ere, pixkat, hausaz jarrita dago. Noiz eman mugikor bat gazte bati? Depende ze mugikorra ematen zaion, ez da azkenengo modeloa smartphonea edo kokatzeko telefono bat. Nik uste dut, pixkanak egin behar den kontu bat dela, eta hor gurasoen mediazioa sartzen da, ez? Gurasoek erabaki behar dute noiz eta nola. Gipuzkoako ikastetxe batean egindako inkesta baten arabera, 2019 urtean, gaztetxoen ia 100% mugikorra zuen DBH-ko lehenengo maila asterako. Amaitzen ari den ikasturte honen hasieran berriz, 95%ak ez zeukan mugikorrik. Estatu Espainiarrean, 11 urte dira lehen mugikorra eskuratzeko batazbesteko adina. Euskal Herrian adin hori atzeratzen ari da. Zerbait aldatu da. Deno nahi dugu gure seme-alabak, osasuntxu aztea, garatzea, lagunak eukitzea, mugikorra eukitzea, ikusten dut, menpekotasuna euki ezakela, pornografiaren sarrera iruditzen zait dela, izugarrizkoa, guzti horrek eskatzen hau, gero harremantzeko ere bai, ez zaizkit iruditzen, elkar harremantzeko modu osasungarriak direnikan, gero ikusten dituzen ereduak ere ez zaizkit iruditzen direla eredu normatiboak. Altxaburua ekimena guraso elkarteetatik sortu zen duela 6 urte. Lehen mugikorra erosteko adina ahalik eta gehien atzeratzea du helburu, baina ez hori bakarrik.
Eskolak mugikorrik gabeko arnasguneak izatea nahi dute, ikastetxeetan digitalizazioa modu osasungarrian egitea, eta gurasoak ez ezik, hezkuntza komunitate osoa trebatzea pantailen erabilera egokia sustatzeko. Miren Ros ekimen horretako koordinatzaileetako bat da, eta gaurkoan Adunako herri eskolara etorri da bertako gurasoek antolatutako sentsibilizazio saio bat ematera. Duela 2 aste, LH5 eta 6ko aurren ikasgelan izan zen, mugikorren, sare sozialen eta bideojokoen erabilera aztertzen, eta gaur gurasoekin konpartituko duan ikusitakoa. Adunako kasua ez da bereziki kezkagarria, baina oro har, gurasoei hezkuntza digitala falta zaiela uste du, seme-alabei lagundua ahal izateko. Esango nuke gure gizartia, gaztiak buru belarri daudela sare sozialetan eta interneten orokorrian, baina belaunaldi batetik gora da gurasoak garenok urruti gaudela, urruti xamar gaudela. Gauza batzuk erabiltzen ditugu, baina ez daka zerikusirik gure egunerokotasunean guztion erakan presentziak edo gazte eta nerabe horietan dakabenakin. Hor arrakala handia da, bai. Pantailek garuna estimulatzeko gaitasuna dute. Mugikorren aurrean dopamina sortzen dugu, motivazioa, plazera eta sari sistema aktibatzen dituen neurotransmisorea. Gaztetxoen burmuina guztiz garatu gabe dago ordea. Kortex prefrontala, 25-30 urtera arte ez da heldua izango, eta hura da erabakiak hartzearen eta bulkadak erregulatzearen erantzulea, azken batean autokontrolarena. Horregatik da adina hain faktore garrantzitsua. Nik argi dakat, 16tik gora, eta 18 ere lasai asko esango nuke. Beste gauza batzuekin zalantza egiten ez dugun bezala, kotxeko gidatzeko hemen 18 urte dian bezala xestu inorrek zalantzan jartzen, da onartzen deu, mugikorrare ala izan beharko luke, ez dakat inongo zalantzaik. Gurasoen artean, ohiko hizketagai bihurtu da noiz emango dieten lehen mugikorra seme-alabei. Eta ohikoa da baita ere, eztabaidatzea ea adin batera arte mugikorra erabiltzea debekatu behartzaien, ala pantailen erabilera arautu edo mugatu behar dieten. Debekatu ni badaki debeku hitza esaigula inorri gustatzen nei ez da ere, baina gauza batzu debekatu egin behar dira, eta ez dakat inongo beldurrik hori esateko, gauza batzu debekatu egin behar dira, eta adina garrantzitsua da. Eta 18 esaten baldin badeu, 18 esango deu, baina oso garrantzitsua da, 18 urte bete bitartian ibilbide hori itia, pedagogia bat itia, ikasketa bat, bide lagun izatia, bide hortan, hori oso garrantzitsua, baina adina ere garrantzitsua da. Gurasoen lana da kontrolatzea adin txikiko gazteek zer gailu erabiltzen dituzten, egunean zenbat denboraz, zer eduki mota kontsumitzen duten eta zer informazio konpartitzen duten sarean. Lehen mugikorra erosteko erabakia ere, familia bakoitzak hartzen du haren beharren eta eskura duen informazioaren arabera. Altxaburua ekimenaren bueltan, gurasoak elkartu egin dira, gaiari erantzun kolektibo bat emateko, lehen mugikorra emateko adina adostea. Nahiko nuke adostasun kolektibo batera iristea, nahiko nuke. Azkenen gizarte presio horrek eraman zaitzake lehenago erostea edo. Alabaren laguntaldea adostuko bagino atzeratzea asko zerrezago izango ditzaket denontzako. Jakin badakit, bere gela, norbaite badaukala mugikorra, baina beak eraipatzen dira, kalera ateratzen duenean mugikorra deno gaude mugikorra begira, eta nik ez dut ikusi nahi, nire jolastu, hor daukat erantzunare berea, baina handik anila LH5 dago, ere konstiente nahi, hemendik bi urteta zegetatuko da, baina gustatuko litzaidake, lagun taldeko gurasoa, iristea konpromestu batera edo. Gurasoen arteko adostasuna lortzea, hezkuntza digitala hobetzea, eta helduok ere geure ohitura digitalen inguruko hausnarketa egitea, gazteentzat eredu izan ahal izateko. Aurrera pauso handiak dira, gazteek pantailen erabilera osasungarriago eta kontzienteago bat egin dezaten. Baina pantailen auzia ez da familiara mugatzen.
erakunde publiko gobernuei deialdia egin, mesedez laguntza behar deula. Gurasoak ahalegin handia egiten ari gara, eskolak ere ahalegin handia egiten ari dira, baina behar deu beste mailako babes eta legedi bat. Eta ez bakarrik Eusko Jaurlaritza, Europa ere joango nintzateke. Azkenian, danoi harrapatzen gaitun gauza badalako. Erabilera problematiko edo desegokiari buruz hitz egin dugu, ez dakite existitzen den erabilera osasungarri bat. Nik uste dut, erabilera osasuntsua posible dela, baina heldutasuna eskatzen dula eta ulertzea tresna bat dela. Eta ez gaitula guk kontrolatu behar dugula teknologia. Erabilera egoki hau, seguruenik hezkuntza digitalarekin zuzenean lotuta izango da. Ez da, hezkuntza digitala, esan dugunez, gurasoena, gizartearena, oroar. Oroar, hori da, nik uste dut ezin diegula zama guztia gaztei jarri. Hau da, geuk aztertu behar dugu gure erabilera, behar dugu hezkuntza digital bat, edo gurasoentzako programak, irakasteko ez, zailtasunak aurkitzen dituzten gurasoentzako, nola kudeatu ez, tresna batzuk eman, eta gero hezkuntza mailan baita ere oso garrantzitsua da. Eta hezkuntzatik nik uste dut baita ere sortu daitezkela programak, azken benean teknologia berriekin loturiko arazoak ere konpontzeko, ez? Nola egin erabilera on bat? Ikusi ze arazo dauden edo ze arrisku dauden eta nola identifikatu arrisku horiek eta zer egin arrisku horien artean, pribatasunaren kontu horiek txikitatik aipatzea eta esatea. Barneratu. Hori da, eta hori nik uste dut hezkuntza entornu eta testuinguru pribilegiatu bat dela hori guztia irakasteko. Eta administrazioa edo agintariek badute honetan guztian paper bat? Nik uste dut falta zigula momentu honetan erantzunkizun gehiago eskatzea enpresei. Azken finean beraieketekin ekonomiko handia ateratzen dute. Eta enpresa handi horiei administrazioak eskatu beharko lieke? Nik uste dut administrazioa, baina administrazio handiak ez bakarrik Euskal Herri mailan edo Espainia mailan, Europa mailan da. Bai, nik uste dut momentu honetan bere nahi dutena egiten dutela eta nik uste dut kontrolatu beharko liratekera, aipatzen hainbatetan aipatzen diren ezaugarri horiek ez, teknologiak lehen erabili dugu edo komentatu dugu adikzioarena ez. Ikusten baditugu elementu batzuk erabiltzen dutela edo behartzen gaituztela edo eramaten gaituztela erabilera problematiko batera, elementu horiek mugatu, ez? Baina erantzukizun hori ez da nerabena, ez da behar bada gurasoena edo hezkuntzarena, hori da administrazioek egin behar dutela. Beste zentzu askotan egiten duten bezala. Beste produktu askotan egiten den bezala. Hori da, bermatu produktuak ez duela erabiltzaileak kaltetzen. Eta hori momentu honetan ez dute egiten. Bezo politia bukatzeko, eskerrik asko Manu. Ez horregatik. Bukatzeko erakutsiko dizkizuegun bi aplikazio hauek lagungarri gertadak izkizueke, aurren guraso edo tutore bazarete. Bi erreminten helburua da, familiako txikienei ohitura digital egoki eta osasungarriak lantzen laguntzea, beti ere helduen gidaritzapean. iOS sistema eragilean dabil familian izenekoa. Hasteko, erabiltzaileen talde bat sortu behar da, normalean familia bat. Partaidek, arpidetzak, erosketak edo biltegiratzea partekatu ditzakete, eta familiako txikienek gailuan nola erabili dezaketen konfiguratzeko aukera ere ematen du. Gurasoen esku daude, pribatutasun aukerak, eskura izan ditzaketen edukiak edo jokoak. Googleek garatutako Family Link aplikazioarekin ere, edukiak, segurtasuna eta pribatutasuna kudeatzeko iragazkiak sortu daitezke. Gailu mugikorra nola erabiltzen duten gainbegiratzearekin batera, denbora mugak ere jar daitezke, eta aplikazioen baimenak kontrolatu ere bai. Bai Googleek eta bai Appleek beraien kontu propioak kudeatzeko eskubidea aitortzen diete gazteei adin jakin batetik gora. Digitalki adinez nagusiak dira nolabait. Adin hori desberdina da herrialdearen arabera. Espainian 14, Frantzian 15 eta Alemanian edo Herbeheretan 16 urtera arte itxaron behar dute, adibidez. Askotan esaten da haur eta gazteak argibide eskulibururik gabe etortzen direla, eta esaldi horrek berdin balio du heziketa digitala hitz egiten denean. Gaurko saioan esandakoak lagungarri bazaizkizue, ez da gutxi. Datorren astera arte, agur!